Erandioko udalean, beste elkarte batzuekaz elkarlanean, lan toponimiko bat edo leku izenak berreskuratzeko lan bat egin dugu. Gaur ibilbide bat antolatu dugu elkarlandatik Marti Hartura, Peine eta Ugarte auzoetatik barrena, apur bat jendeak ezagutzeko bertan izandako bai bizimodu tradizionala, baita bertako esakuneak, ipuinak, leyendak, azken finean gure aitite amamen buruetan eta bihotzetan dagoen altxor guzti hori. Akarlanda esaten dotzide batzuek, akarraren landa dela hau, osea, akarra edo akerrak, badeko funtzio bat, badakigu antzinatik, jainko moduko bat izan dela, Europako ingurune honetan, eta gu ibili garenean grabazioak egiten Erandiotik eta eskualdetik, konturatu gara, gitxe gora bera horren zehozelango oihartzun batzuk geratzen direla. Kortan, aker beltz bat euki eskero, ganadua babestuta dagoela gaixotasunetatik. Akarlandak edo antzinakoak batzeko erabiltzen ebezan lekuetan, batzen ziren beti baldintza batzuk betetzen ziren lekuetan, ez? Bat izaten zen gaina izatea, normalean hori lotuta dago uren ebakieragaz. Gaur egun Erandioko gazteek eta unbe deitzen dotzie, eta parrilladak egiteko ibiltzen deure, batez be. Hau da gaina gitxe gora bera, gain geografikoa, Euskal Herrian, gain askotan, mendigain askotan, andra bat dau, andra bat agertzen da. Anboton agertzen da bat, Serantesen ere agertzen zen beste bat. Egia da, hainbat jenderi galdetu izan dutze dela urteetan landa honegatik Erandioko zarraketa, eta erantzunat dire danatarikoak dire. Batzuek ez dabe ezer entzun inoz, edo hori esaten dabe. Eta beste hainbatek bai izan dau, euren aurrekoak esaten ebela hemen sorginak batzen zirela, eta hori baino gehiago hemen atzo bat egoala. Inergi zuriko gauetan atzo bat ikusi leikela ametik. Akarlandako atzo, esaten dutziena. Andra zahar bat. Eta horrez ganera, atzo hori izan, zozelango hemengo sorginen burua edo horrelako zehozer. Sorginen eguna eskualde honetan barikua da, barikuan batzen ziren. Eta badauz marka batzuk eskualdeko esakeratan, hemen Erandion batutakotan bere bai, esaten dozkuena bariku egun horrek simbologia berezi bat eukizeuela lehen, sasoi batean. Esate baterako, aste txarra eukiteari barikubiko astea, esaten jako. Barikuan gainera hainbat debeku dauz. Ez bakarrik euskaraz, erderaz bebai, Europako kulturan, barikuetan ezin zara eskondu, barikuetan ezin dozuz atxaskalak ebagi, barikuetan ezin dozu ulea ebagi. Halako leku sakratuetan, ze honek, leku sakratuak dira, ezaugarri batzuk dauz. Europa osoko ipuinetan. Esate baterako iratzeak ez dire hasten. Horrek badeko arrazoi zientifiko bat, horrek badeko lurraren izaeragatik, eta leku batzuk energia patogeno batzuk deukiez, eta justo koinziditzen du lur horren izaera daukien lekuetan ez dagoela iratzerik, eta herriak eraiki dauzela ipuinak edo sinesteak hain zuzen be leku horien inguruan. Eta horrelako lekuek ezaugarri batzuk dekiez, behintzat gure eskualdean bat da Anboto ikusi egiten dela, ikusiko geunkean, sugatzak egongo ez balira, leku hauek ere ur berezi bategaz lotuta edo ezaugarri berezia daukazan ur edo iturriren bategaz lotuta egongo dira beti, eta orain hain zuzen bere horra joango gara, Andramari iturrira. Edozeinek egiteko moduko ibilbidea da errestasunari jagokonez eta baita bere iraupenagatik ere. Hain zuzen ibilbide hauen beste helburuetako bat da jendeak ezagutzea bere inguru gertuan, zelako natur baliabideak dauzen, ze ibilbide politak dagozen hemen Erandion bertan, beti kanpora edertasun bila ibili barik. Lehen aipatu dutzuet geobiologiaren kontua, leku sakratuen ikerketa, leku ezberdinak dauzela, energia ezberdinak deukiezanak. Eta ikerketen bidez, jende hori konturatu da, badauela lurraren gainean, nolabaiteko kapa magnetiko bat. Harman sarea, esaten jakona, apur bat teknikoki. Eta Harman sarea dire, nolabaiteko lerro batzuk, 2 metro terdiko zabalerara doazenak, gora eta bera, paraleloak eta meridianoak bezala. Leku batzuetan estutu egiten dira, eta orduan hor, apur bat kondensazio moduko bat emoten da. Magnetikoki kondensatu egiten dira lekuak, eta kasualidadez, trikuarriak, munarriak, dolmenak eta gauza guzti horiek konzentrazio horietako lekuetan eraikita daude. Dekogu, Anbotoko lerro berean, Andramari iturria, denbora guztian Anbotoko Andramaria, edo Anbotoko senyora, Andramari iturria, San Antonioko ermita, gero daukagu dorrea, eta gero daukagu Trinitariotako dorrea,
eta hor ere Andra Mariari kultoa, eta Santa Koloma, eta hor ere ipuin bat ermita horren inguruan, antzina dama bat bizi zala hor, usueri deitu egiten hotziena, eta orduan ura pizten zan. Hau da Andra Mari iturri. Lehen komentatu dutzuedan lerro horren barruan dau, iturri berezia dau, neurri handi batean, lehen komentatu dutzuet errogatiben kontua eta bar, baina bueno, funtzio bereziak egiten eman zan adibidez San Juan egunean. San Juan egunean goizean lezarra ipintenakon iturri honeri, iturri honetatik edatea goiz horretan, bueno, berezia izan, eta Andra Mariaren gurtza dagoen leku guztietan, gero San Anton ipinten izen da. San Anton, hemen Andra Maria bera, oso antzinatik Europan dago, sasoi batean Venus prehistorika esaten dena, edo, bueno, dauz irudi pilo bat andraskoenak. Andraskoak aurdun, normalean, edo andraskoak umeari titia emoten, edo apurbet olango kulto bat existitu da Europa osoan, eta egia da bai Euskal Herrian esate baterako pila bat kostatu zala gizonezko santuen kultoa sartzea. Oso berandukoa da. Enango Andra Mariak, eta Andra Mariak dauz leku guztietatik, eta gero San Martinak azten dira sartzen eta horrelako zehozer, baina moten dau kostatu zala antzina egoan kultua bestera batekoa zalako, eta lako lekuetan, lehenak Arlanda eta komentatu dugu zen baldintzak beteten dabezan lekuetan, beti dago iturri berezi bat. Ibilbidea oinarrian, gaur eguneko Erandioko GR edo mendi ibilbidearen barruan dago. Ez osoan, zati batzuk aldatu egin ditudalako, baina batez ere GR-a jarraitu egiten dugu eta antzinako gurdibide zarra. Argi ikusten dugu zergatik dekon peina izena inguru honek. Nik ikusten da, hemen dausatzak, edo peina, edo dena delakoa. Ingurukoek peinez, esaten dutzie oso gauza normala da ese hori gehitzea toponimo guztietan. Leku askotan esate baterako Elorriaga esaten dugunean, edo Elorrieta, edo Ola, hori bebai Urkiola, esaten dau zehozer dagoen leku bat eta ugaritasuna. Elorrieta da, elorri asko dagoen lekua. Orduan, hori hizkuntza aldaketa egiten denean, hiztuna euskeratik erderara pasatzen denean, hiztunak aldatzen du hizkuntza, baina jarraitzen du izaten pluralgilearen kontzientzia. Elorrieta esaterakoan plural bat esaten zebilela. Eta orduan, acto reflejos elorrietaz bihurtzen da. Transhumantzia zar bat egoan, Gipuzkoako Goierritik, Segama, Ordizi, Zerain, inguru horretatik ona etorten zana. Eta ona esaten doanean ez da bakarrik Erandio, da Erandio, Getxo, Barrike, Txorierrira, bebai etorten ziren, eta mantendu zan gitxe gora bera gerra ostera arte, 36ko gerra ostera arte. Orduan egon zan aldaketa bat, politika forestalean, edo basogintzan, esan daigun eta hasi zan pinua sartzen asko, orain eukaliptua dago, baina antzina pinua, antzina dela 50 urte, eta orduan gertatu zena zan politika, basogintza politika horren bidez, hemen ja hartalde handietarako, edo eskualdean esaten dugu moduan, artegi handietarako lekurik ez egoan, joan ziren Sugaztieta edo Arboledara, Trapagaran ingurura, hor justo parean. Ibilbide hauetan oso garrantzitsua da bertakoekin hartu emona. Zue aurrik emon bertako, berotu dina aurreko alderri eta gero atzak alderritik berotu den apuret, gero atzak alderritik aurrek berotu berdu, labak. Eta hau aurrengo barri eta zuritu berdana. Hor markaten dago eta horregaz bai. Hau goiko. Gero dena labe. Honea sartzen dira, atxine oteaz, orain gurretan giru. Atxine otabarra. Otabarra, itezin kargak. Eta honea sarda honea sartzezin barrura. Horek getzen gintzen irurke. Ilurki dago. Azik eran botatu zinen bero handi dugu. Eta beha ikuten den hartok, kontu zen minin barik. Beha ikuten den hartok, baltzitu iten diz. Eta baltzitu ez dizen tosta baino, zen kolorea kanbiau. Errestin honeaz, beti buelta moteko. Ota la ordu edo, egon bar da hor. Oin, gero lelango, azik eran ordu erdi igual buelta. Gero igual orduetetik orduetera eta gero ja itxiten dago. Ja labe hotzeten daren apuret eta hartoko bota deunen bera humedade, ja itxiten dago, deuli. Hemen tapate dixen de holan, eta hau tapau. Baina karo, hasik eran hartu gure uredeko, eta gure botaten ez da humedazinu urteten dugu, humedadek. Claro. Baue modu humedadek. Eta apuret zabaldu,
Te gust no zuzlan esku humedat natzu. Bai, ez da. Do botaten dut da. Kanporataten. Holan. Usine itzela botaten dut, hartoko gai gertan azten ingirune. Usik oso. Talo usine, talo usine. Antzina ertarotik, sopela ingurutik, Erandioko Martuko dorrera llegatzen zen Gurdibide zarra, jarraitzen dugu dorrerainoko bidea egiteko, eta horrek aukera ematen digu aldi berean beste sasoi batzutako kondairak eta bizimodua ezagutzeko. Zer esaten dabe, ze memoria dagoen inguruko biztanleen artean dorre honen inguruan. Hasteko dorrea eta ermita. San Antonioko ermita horren inguruan komentatzen da, askotan, santua bagizue jantzita dagoela Soselango faldoi edo gona batzuekaz, ezta? Eta gona muturra, beko aldea, bustita eukiten dauela, santuak. Eta hori dala, itsasora urteten dauelako, itsas gizonei laguntzen. Itsasontziak eta ipinten ziran, ermitatan edo ermitatako zabaietan, eta itsasontzi bakoitzean ipinten zan, bertan lanean joandako jendearen aina horratz. Horratzak, hileko horratzak eta horratz bat ipinten zan marineru bakotzagatik, eta eskatzen jakon San Antonio hori laguntzeko, ze hemen, baserria eta hori bai, baina itsasoa be ondoan dekogu, eta ohitura handia egon da be bai, gizonak batez be itsasora urteteko. Eta dorrearen inguruan zer gogoratzen da bezarre. Hemen jendea bizten izen da, dorre horretan, inguruan dekogu lehen komentatu dozkuen moduan errota pilo bat, normalean jaunak eurek izaten ziren errota erekitzen ebenak, eta ermita eta dena inguruan, eta gogoratzen da bena, edo esaten dena da, dorre hau moroek eraiki ebela, berba horrekaz. Aipatzen dira, islama sortu baino lehenago. Moroa esaten jakon kristaua ez danari. Orduan, kristaua esen jende batek eraiki zauen dorre hau. Eta gainera, kontatu ez diren niri, zelan eraiki eben. Osea, zeren, klaro, esatu zen, orduan ez egoan andami horik, baina egiten eben lurrez betatu eta harriak jartzen joan. Eta lur gehiago ipini eta harriak. Eta orduan egiten eben mendi bat bezala dorrearen inguruan, gero lurro guztiak kendu, eta dorrea bera geratzen zen bertan. Akar landatik abiatuta, noski sorginen landatik, gero iturrira hurbildu gara, bertan urgosoa izanik. Peineko hartzaiak ezagututa, ugartetara jeitzirik, eta gainera labea ikusi, dugu kanpo zein barrutik, behitu zelako leku ederrak, urrutira joan barik. Larai, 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 lara, urrutira joan barik.